Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongetorriak saio berri batera, gaur otsailak 20 osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, LAB sindikatutik datorren Jaime Iribarrenekin egongo gara. LAB sindikatua ere etxebizitzaren arloan edo eremuan antolatzen hasi da eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Iker Mariazkurrenarekin egongo gara, Berriozarko alkatea dena. Berriozarko udalak Gipuzkoako etorbidea amabilizatu nahi du eta proiektua gauzatzeko parte hartzaile prozesu bat gauzatu dute. Eta horren inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1972an, Juan Jose Munduate langilea hil zen, Indautxuko komisaldegiko torturen ondorioz. Urte batzuk geroago, 1988an, iparetarrak erakundeko 5 kide atxilotu zituzten Bokalen, Goizaldan. Egun berean baina, 2003 urtean, Euskaldunon egunkaria itxi eta arduradunak torturatu zituzten Guardia Zibilek. Eta bukatzeko 2012 urtean ospitalea okupatu zuten Greziako Kilkiseko osasun langileek. Errepasatu dezagun aste honetan daukagun agenda. Ostegunean, alde batetik Gastro Show hitz esana ikuskizuna egongo da geltokin. Otsaileko Gastro Show Mejillon Tigre kolektiboaren eskutik izango da. Hitz esana poesia emanaldia. Spoken Word formatua darabilen poesia emanaldia da. Bigorputz 15 bat pieza individual eta poesia emanalditik baino kontzertutik gertuago egon nahi duen formatua. Eta poesia emanalditik baino kontzertutik gertuago egon nahi duen formatua. Esateko ez baita gauza handirik behar, zeharkatzen gaituzten bizipenak piezen muinean kokatzea, etxebizitza, sexu, indarkeria, gorpuztasuna, idoloak, erreferenteak, hitz soilak eta noizbehinka musika nahasian. Emanaldiarekin batera anizko jauregia esnekiak proiektuko produktu ekologikoekin egindako 4 pintxo dastatu ahal izango dira. Sarrerak erosi daitezke dagoeneko. Beste alde batetik Nafarroako Antzerki Eskolan iluntzeko 7etan bertsoaroa programaren baitan 2. bertso jaialdia egingo da. Arituko dira Alaia Martin, Amets Arzaiuz, Aroa Arrizubieta, Julio Soto, Sarai Robles eta Xabat Gaietebeitia. Ostiralean alde batetik Infiltrats izeneko proiekzioa egongo da Matalazen. Matalazen Infiltrats dokumentala pantailaratuko dute, arratsaldeko 7etan. Beste alde batetik Belarra izeneko bengoko kontzertua egongo da Indara aretoan. Orain arte egindakoarekin hautsi eta bere alde pertsonalena islatuko du disko honetan bengok. Artistak bere jatorri euskaldunaz harro belarra bezalako sinbolo bat aukeratu du lan hau izendatzeko. Belarra Urruñan sortzen den olatu erraldoia da eta fenomeno hau ez da ohikoa. Artistarentzat olatu izugarri honek aurrera jarraitze hori islatzen du, dena atzean utziz. Arratsaldeko 10 eta 4 gutxitan Indaran izango da bengo belarra aurkezten. Gainera, kiliki freskorekin batera izango da, DJ set bat izango delako bere eskutik.
Jarraian Iturramoko Zibiboxean arratsaldeko 5:00 bertso jasa bat-bateko jolasa izeneko haurrendako bertso tailerra egongo da. Arduradunak Bitori Elizalde eta Endika Legarra izango dira. Larunbatean, alde batetik Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak batera izango dira Totemeko kontzertuan. Brigade Loko taldeak bide baten esanahia lana kaleratu du berriki eta lanaren aurkezpen biran Iruñeko kontzertuan beste bi taldeak izango ditu bidelagun. Beste alde batetik Iturramako Zibiboxeko ekitaldi aretoan arratsaldeko 6:00 antzerki kontzertua txontxongiloekin, zimurren artean kantu-kantari. Mak bere amonaren etxean utzi ditu haurrak. Kanutoren zeunken artean nanuk goxo entzunen ditu amonak bere zimurren artean gordeak dituen istorioak. Beste behin ere belaulaldi zaharren omenez pentsatutako kontzertua da. Jakinduriaz eta umorez betetako 10 kantu berri jorratuta, aurrek, gurasoek eta aiton-amonek kantatu eta dantza egin dezaten. Igandean, Izadi izeneko ikuskizuna egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Izadi natura da euskaraz, oda bat da zentzumenen munduari, paisaia soinudun bat zentzumenezko bidaia bat gorputzaren hizkuntza primitiboaren bidez. Mugimenduz, kolorez, soinuz eta ehunduraz betetako eta arima ferekatzen duten olerki bisual laburrak ikusiko ditugu bata bestearen atzetik. Urte batetik 6 bitarteko haurrentzat arratsaldeko 6:00 Zizur Nagusiko kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, kezka Nafarroan, Trumpek autoi mugazergak ezartzeko mehatxua egin ondoren. AEBko presidentearen planak erdieroleak eta produktu farmazeutikoak ere barne hartzen ditu. Tasak 25%koak ez dira berehala sartuko indarrean. Ukrainiako baliabideen 40% nahi izatea leporatu dio Zelenskik Trumpi. Argazki nagusian, neska talde batek atzo Iruñeko San Francisco plazan jolasten. 2024ko 4.561 jaiotzak hamarkadako bigarren daturik txarrena izan dira. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan sagardo kanabikoak merkatua du. Eskuinekoan Laura Azkona idazlearen arabera, biana sorginkeria eremu gisa baliotsi nahi nuen. Eskuineko berrietan alde batetik, eraikuntzaren industria zentroak 9 milioiko kostua izango du. Beste alde batetik errenta aitorpenaren kanpaina apirilaren 7tik ekainaren 26ra izango da. Jarraian Txantreako bizilagunen 74%ak ez dute aparkaleku arautua onartzen. Ondoren Elias Anton hilda herri batasuneko zinegotzi historikoa Iruñean. Gainera PSNek Nafarroa ezkerretik gidatzeko apostua berretsi du. Era berean, hipoteken eraketa 21,2 hasi zen Nafarroan iaz. Azkenik osasunak 8. postuari eutsi dio eta horrek Europarako bidea eman dezake. Diario de Navarraren titular nagusian, Trumpek Putin zuritu du, Ukrainari egotzi dio gerraren errua eta Zelenskiri diktadore deitu dio. Desinformazio burbuila batean bizitzea leporatu dio Ukrainiak estatubatuarrari. Argazki nagusian, enpresen eta ikastetxeen ordezkariek bat egin zuten atzo zonaldeko LH-ren etorkizuna eskatzeko. Titularrean, LH duina baztan bidasoarako. Etorkizuneko ikastetxea garapenerako erreferentea izatea eskatzen dute enpresek eta ikastetxeek. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroan gertatzen diren 5 istripuetatik batean animaliak harrapatuak izaten dira. Beste alde batetik errentaren kanpaina apirilaren 7an hasiko da Nafarroan. Jarraian osasun departamentuak azpimarratu du elgorria pasatu ez dutenek txertoa jarri beharko dutela. Goiko berrietan batetik Iruñeko aparkalekuen prezioak. Bestetik bustintxurin okupatutako traslekuak.
Bukatzeko Aresoren etorkizunaren inguruko ziurgabetasuna. Gararen titular nagusian ziur ertzaintzaren eraso ezkutu baten ondorioz. Donostiako bizilagun bati otsailaren batean eraso egin zioten ertzaintzako agenteek eta orain onartu egin du gertatutakoa eta ikertzen ari direla esan du. Argazki nagusian Oscar de Marcos Atletikeko jokalaria dugu. Titularrean amets guztiak beteta badoa futbolari eredugarri bat. Aurrena bere taldekidei goizeko entrenamenduan eta gero iritzi publikoari eguerdian prentsaurrekoan. Oscar de Marcosek denboraldiaren amaieran futbola utziko duela adierazi zuen atzo. Guardiakoak ez du omenaldirik nahi, ordea, hau ez da agur bat, oraindik 3 hilabete zoragarri geratzen zaizkit. Alabeseko Arrobitik atera ostean 16 urte osatuko ditu Atletiken. Erdiko berrian anomaliak EAEko ikuskapenen 24%. Eskuineko berrietan alde batetik EAEko laguntza zentroek 735 emakume hartatzen dituzte urtebetean. Beste alde batetik Leonard Peltier indigenen erresistentziaren ikurra. Amaitzeko Trumpek Macron eta Starmer hartuko ditu Parisko goi bileren ostean. Berriaren titular nagusian, emakume batek salatu du ertzain batek eraso ziola eta ziuan ospitaleratu zutela. Andrearen arabera konorterik gabe zela atxilotu zuten eta ordu batzuk geroago eraman zuten erietxera, hilaren batean Donostian. Jaurlaritzak barne ikerketa bat hasi du eta EH Bilduk azalpenak eskatu dizkio. Argazki nagusian Intza Alkain Edurne Azkarate eta Mikel Ibarguren antzezleak. Titularrean poesia antzerkirako oinarri. Farmol laborategiak Heriotzak Eduardo du izena estreinatuko du bihar, Usurbilen. Munduko poesia kaieren 10. urteurrena dela eta egin dute antzezlana. Ezkerreko argazkian Maria Jose Sant Sánchez BC3 klima aldaketa ikergai zentroko zuzendaria dugu. Honen arabera, Kiotoko protokoloa sortu ez balitz, ez genuke jakingo herrialdeek zenbat berotegi gas isurtzen duten ere. Goiko berrian, Oscar de Marcos Atletikeko kapitainak erretiroa hartuko du denboraldia amaitzean. Beheko berrietan, alde batetik Alemaniako eskariak apaldu egin dizkiote euskal enpresei. Beste alde batetik Jaurlaritzak Eskorpus aurkeztu du, adimen artifiziala euskalduntzeko. Jarraian, Pogakar historiako handienen pareko palmaresa osatzen ari da. Azkenik seriaren 3. atala dugu, COVID-19ak 5 urte, aurreko joerak azkartzeko bultzatzailea. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, apirilaren 7an hasiko da errenta aitorpena egiteko kanpaina. Ekainaren 26 arte egonen da iazko errenta aitorpena egiteko epea zabalik. Urtero bezala, ogasunak berak egindako proposamenak izanen dira nagusi eta bestela online, telefonoz eta gobernuko bulegoetan bertan egin ahalko dira. Eskuineko berrietan, goikoan, Lab sindikatuko ilargi Anguloren hitzetan, ez dute aurrera pausorik eman ez enpresak ez da mankomunitateak ere. Bigarrenez egin dute lanuztea bilabesetako langileek eta TCC enpresa batzordea bilduta izan da gero aztertzeko datozen asteetan zein mobilizazio eginen dituzten zehazteko. Izan ere, Moventis enpresak eta Iruñerriko mankomunitateak ez dute aurrera pausorik eman negoziazioari dagokionez eta ez bata ez bestea ez dira harremanetan jarri langileekin. Behekoan familia medikua den Manu Eziolazaren hitzetan, sortzen ditugun topaguneetan heriotzaz modu naturalean solasten gara. Hitzaldi bat antolatu du gaurko Nafarroako duintasunez hiltzeko elkarteak Donesteben. Arratsaldeko 7etan izanen da herrigunen. Heriotza ona nire erabakia, izenburua jarri diote. Xede du pertsona baten azken unean erabakitzeko aukerez hitz egitea eta hausnartzea. Soko Lizarraga eta Manu Eziolaza familia medikuek hartuko dute hitza.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Jaime Iribarrenekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ongi. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Eta, bueno, Lab sindikatuan, etxe bizitzaren eremuan edo arloan antolatzen hasi zarete, ezta? Bai, hasiak gara antolatzen ikusi dudulako premia hori, ezta? Eremu honetan ere antolatu beharra dagoela, azken finean langileon baldintzetan bete-beten eragiten dio momentu honetan etxe bizitzaren problematika, eta horregatik pentsatu dugu jakinda urte batzuen hausnarketa sakon ezberdinen ondorioz sindikalismoaren eredua aldatu beharra dagoela, gaur egun kapitalak kolokan jartzen ditu gure bizi baldintzak lantegietatik haratago doazen beste eremu batzuetan, ez gara bizi 20. mendean, 21. mendean gauden, kapitalismo finanzieroak gogor jotzen du, eta jotzen du hain zuzen ere, ez soilik eremu produktiboan, baizik eta haratago doazen beste eremu batzuetan esan dudan bezala, ezta? Eta ikusi besterik ez egin behar, gertatu den etxe bizitzarekin, ezka? Azkenengo 10 urte hauetan. Borroka eta greba, kasu askotan borroka eta greba batzuen ondorioz lortutako igoera guztiak, soldataen igoera guztiak bideratu izan ditugu etxe bizitzara. Beraz, horrek pobretzen gaitu, zenbait langile sektoretan, lan prekarioetan bizi direnak, migranteak gero eta gehiago ditugula gure artean, ez bakarrik esan nahi dute gazte eta gazterien artean bada ere eragina handia, bizi kalitate minimo bat ziurtatzeko etxe bizitza behar den heinean, zailtasun handiak daude, eta pentsatu dugu sindikalismo klasiko horretatik, jakina amore eman gabe hor eman behar diren borrokak eta eremu horretatik haratago joan sindikalismo, soziosindikalismoa egitera, eta gure ekintza sindikala ere eremu honetan antolatzeko autua hartu dugu. Eta noiz hasi zen areagotzen etxe bizitzaren problematika? Bueno, etxe bizitzaren problematika aspaldiko partez dator, afera, ez? Hemen asuntua da, etxe bizitza giza eskubide bat dela. Eta hamarkadak dira non merkatuen esku utzi den afera dugu etxe bizitzarena, eta merkatuen esku uzten bada, merkatuak bakarrik defenditzen du bere interesa da negozio egitea. Beraz, negozioaren pean uzten den bitartean giza eskubide hori ezin izango da ziurtatu. Orduan, hortik dator arazo handiena, gero krisi eta egoera ezberdinak egon dira, baina 2008ko krisiaren ondorioz, non krisi finanziero horrek provokatu zuen hipoteken inguruan arazo handiak, geroztik alokairuan lerrotu da arazoa, alokairuan igo dira mugagabe, eta gaur da eguna, ez da alokairuan ere bizitzeko aukerarik ez dagoen. Eta esan duzu giza eskubide bat dela, baina zergatik ez da betetzen hau. Noren erantzunkizuna da... Botere politikoen erantzunkizuna. Nahi baldin badute, esku hartze handia izateko aukera dute. Ausardi falta dago, botere politiko instituzionaletan neurriak hartzen dira, baina ez nahikoak dira beti. Ez nahikoak dira beti aurre egin behar zaiolako merkatuari eta ez dago borondate politikorik hori egiteko. Eta merkatuari mugak jartzen ezaizkoen bitartean, arazo honek ez du konponbiderik. Giza eskubidea baldin bada, oinarrizko eskubide batetaz ari bagara, ziurtatu behar dugu bizikalitate minimo bat izan alizateko, etxe bizitza eskuragarri guztientzako. Eta beraz, neurriak hartu behar dira, parke publiko alokairuan handitu egin behar da, eta gero preziotan eragin egin behar da. Merkatuan eragin behar dute politikoek hartzen dituzten neurrien ondorioz.
Eta zer dira putre funtsak eta zein da hauen papera etxebizitzaren alorrean? Putre funtsak patronala da. Eremu produktiboan aurkitzen dugun patronal hori, eremu sozial honetan konkretuki etxebizitzaren eremuan, putre funtsen atzean daude bankuak, daude multinazional handienak, eta hori antolatuta, hain zuzen ere, langileei soldataren zati handi bat kendu ahal izateko antolatu dira etxebizitzaren eremuan, eta beraz, eremu horretara zabaldu dute gurekiko duten gatazka. Ordan guk horregatik ongi hausnartu behar dugu hori, beraiek kapitalak gure bizi baldintzak kolokan jarri nahi baldin baditu eremu horretan, halabeharrez guk ere pentsatu behar dugu gure sindikalismo egiteko eredua aldatu beharra daukagula eta soziosindikalismorantz abiatuz sindikalismo soziala ere, etxebizitza sindikalismoa ere, edo etxebizitzaren eremuan ekintza sindikala ere antolatu behar dugula. Horregatik hartu dugun erabakia, gure ustez zuzena da, erantzuten dio egungo errealitateari, eta pentsatzen dugu beharrezkoa dela ekintza sindikala antolatzea, aholkularitza kolektiboaren bitartez egiten dugu lab sindikatuan, asanblada baten bitartez, Iruñerriko kasuan 15 egunetan behin elkartu egiten gara, estelenetan, eta hor, afiliazio hori eskaini diogun gune berri hau borroka antolatzeko, elkarri ikusi, antolatu, planifikatu, eta aurre egin nahi diogu higiezinen patronalari. Gero sartuko gara pixka bat zuen borrokan eta zuen antolakuntzan, baina zer gertatzen da ere piso turistikoekin? Piso turistikoekin gertatzen dena da, merkatuaren logikaren baitan kokatzen den fenomeno bat dela egungo araudia gaindintzeko bidean. Esan nahi dut, egungo araudia erregulatu egiten ez bada, gertatzen dena da, edo kasu honetan, pisu turistikoen inguruan erregulazio handiago eta zorrotzago egiten ez bada, gertatzen dena da, egungo legeak, lege berriak, Madrilen onartu zen legean, aukera bat dagoela, alokairuak topatu alizateko baldin eta gune tensionatua izendatzen den herri bat edo hiri bat, ezta? Orduan, piso turistikoak ez daude regulatuta lege horretan, eta hor, eska dezakezu nahi duzun dirua negozioa egiteko, mugagabe negozioa egiteko aukera bat bihurtu da. Horregatik, horretaz ere, azkenengo aste hauetan hitz egiten ari da, hor ere eskuartze bat egon beharra dagoelako. Eta gero, prezioek gora egiten dute modu azkar batean, edo oso azkar batean, eta nola egiten du honek langileei? Azkarregi, Nafarroan adibidez, azkenengo datuen arabera, bataz beste, gure soldaten erdia baino gehiago bideratzen dugu etxebizitzara. Hori, kontutan hartu behar dugu, jende askok etxebizitza ordainduta duela, edo ez duela igual arazo handirik, urteak daramatzala fabrika batean lanean eta soldata duin bat duela, eta hori horrela baldin bada, nola egongo den beste langileon parte hori, non hasi berriak diren, edo migranteak diren, edo lan prekario eta feminizatuetan dauden, zaintza lanetan dedikatzen diren emakume horiek, zenolako aukera txikiak dituzten aurre egiteko alokairu bati, ez gaur egungo alokairu bati. Datuak dira eskandalagarriak. Badira zenbaitek dedikatu behar dietenak 180. Ero soldataren 180 dedikatzea etxe bizitzari, horrek suposatzen du bizikalitate minimorik ere ez izatea. Eta okerrera doan zerbait da, ez? Okerrera doan zerbait da, lehen komentatu dugunarengatik.
botere publikoetatik ez direlako mugak jartzen, edo gutxienez ez direlako muga nahikorik jartzen. Eta, esan duzun bezala, antolatzen hasi zarete, ez da, lab sindikatutik, eta, zeintzuk dira zuen antolatzeko moduak eta zuen proposamenak arazo honi aurre egiteko? Guk uste dugu arazoak guk ezin izango ditugula konpondu. Gure ardura da aurre egin egoerari, salatu egoera eta presionatu egoera aldatu dadin. Eta egoera aldatzearen ardura instituzioetan dauden alderdi politikoena da. Horiek hartu behar dituzte, hartu beharreko neurriak hau ez gertatzeko. Beraz, gure ardura da, hausnarketa erreal bat eginez, iristen gara konklusio edo ondorio honetara, eta beraz, pensatzen dugu gure zeregin handiena dela alde batetik. Ekintza sindikala antolatzea salatzeko gertatzen dena, eta bestetik ere jakina beharra dituzten afiliatu horiei elkartasuna adieraziz lagundu eta lagundu borrokatzen arazo horiek gainditu ahal izateko. Gero ere nabarmendu duzue etxe bizitza publikoaren parkea handitzearen behar hori, ez da? Zer da zergatik? Adibideak daude Europan, ez gara hitz egiten ari. Bizi gara oroar Euskal Herri osoan egoera batean non 80% jabeak gara. Bizi gara jabeak izanez. Hori Europako zenbait tokietan ez da gertatzen, eta hor dago bidea. Alokairua lehenetsi behar da, alokairu politika publiko bati lehenetsi egin behar zaio, konponbide bat bilatu nahi baldin badugu problematika honi guztiari, ez da? Eta momentu honetan, uste duzu posible dela hemen gure mentalitatearekin hori ezartzea? Bai, egia da mentalitate hori dugula, baina ez daukagu ezergatik. Mentalitate hori dugu horrela esan digutelako egin behartzela edo momenturen batean ere erresago eta merkeago edo interesgarriagoa zelako erostea alokairuan bizitzea baino, ekonomikoki hobe ateratzen zelako, ezta? Hori arauak aldatuz egoera aldatu daiteke eta bihur dezakegu egoera bat non ekonomikoki interesgarriagoa izatea alokairuan bizitzea jabetzan baino. Hori da egin behar dena poliki. Hori ez da egiten egun batetik bestera, baina neurri politikoak hartuz egin daiteke bide bat non alokairuan bizitza osoan ziurtatzen badizute baduzula aukera alokairuan hipotekatu gabe, gure soldatak hipotekatu gabe, gure soldatak bizializateko erabiltzeko alokairuan bizi duintasunez egingarria da eta zer esanik ez argi dago hori dela bidea. Eta jendeak erlazionatzen du etxe bizitzaren jabetza hori segurtasunarekin, nola aldugu hori aldendu? Baina hori da kapitalaren gezurra, ez? Esaten dizute, egon zaitez bizitza osoa, pisu bat edo etxe bat ordaintzen, eta horrela jubilatzen zarenean, baduzu nolabaiteko babes bat, ez? Segun eta segertatzen den pentsioekin, ziurtatzeko zahartzaro duin bat, ezta? Hori da kapitalak jartzen digun trampak, kapitalak beraien negozioa defenditzen dutelako soilik eskaintzen diguten aukera. Horri egin behar zaio aurre, beste modu batez antolatu daitekelako. Eta nola aurre ikusten zuen lanketa? Bueno, gure lanketa ez da erresa, baina gure lanketak erantzuten dio hasieran esan dudan hausnarketa sakon bati, ezta. Sindikalgintza eraldatzailea, sindikalgintza borrokalaria, sindikalgintza solidarioa ez da erresa
egitea, kosta egiten du, urte batzuetako ibilbidea behar da ereduak aldatzeko, eta horretan gaude, konbentzituta gaudelako gaur egun beharrezkoa dela beste eredu bat, beste borrokatzeko bitartekoak, beste tresnak behar ditugula langileon bizi baldintzak ziurtatu ahal izateko egoera justuago eta aberastasuna banatuko den egoera batean. Hemen gertatzen ari dena da, gutxi batzuek dutela munduan aberastasun handiena, aberastasun hori langileon esfortzuari esker ekoizten da, baina aberastasun hori guztiok duintasunez bizi ahal izateko banatu egin beharra dago. Orduan, aberastasunaren banaketaren alde, zaintzaren banaketaren alde, ala beharrez, hortik jo behar dugu, etorkizunean guztiok bizi baldintza duinetan bizi ahal izateko. Eta jendeak nola erantzun du momentu zuen proposamenetara? Hasiera batean harridura pitxin bat, ez gagoelako ohituta, gu bezalako klase sindikatu bat horre gauza hauetaz hitz egiten eta proposamenak egiten hasteaz, baina posik eta eskertua jendea, ez? Oraintxe bertan adibidez, antolatu ditugu gasto hipotekarioen inguruan reklamazio sorta bat non gure afiliazioak aukera izan duen bere banketxe propioari erreklamatzeko gasto modu ez zuzenean kobratutako gastu hipotekarioak etorri dira, egin dute ariketa kolektiboa izan da, guztion artean prestatu dugu eta errekuperatzen ari gara diru hori. Hori ere ekintza sindikala da, hori ere afiliazioak horretan ikusten du balio duela, beraien interesak defenditzeko egiten ari garen proposamena, eta zer esanik ez, babesa ematen dio orain arte pertsonalki bizi izan den arazoa modu kolektiboan bizi ahal izateko. Hori da nahi dugunaz, eta etxe bizitzaren arazoa ez da arazo individuala, da arazo estrukturala. Eta arazo estrukturala den heinean modu kolektiboan erantzun behar diogu. Antolatu beharran gaude langileok patronalaren aurrean. Bestela, pertsona bakar batek negoziatu behar baldin badu bere alokairua, bere jabearekin, beti da ahulen dagoen partean, ez? Eta orduan, iezinen patronalarekin negoziatzeko, hobe da elkarrekin, hobe da taldeka, hobe da kolektiboki egitea. Eta nola ikusten duzu problematika honen etorkizuna? Etorkizun laburrean, adibidez hemen Nafarroan, Nafarroko gobernuak izendatuko ditu, Nafarroko 21 herrietan, famatua egin den gune tensionatu horrenpean biziko direla datozen urteetan, ezta? Horrek eragin bat izango du, topatu egingo dituelako igoerak kontratu berrietan, baina ez du lortuko prezioak jaistea. Eta azkenengo urte hauetan, prezioak jaitsi dira hainbeste, ezin garela konformatu gehiago ez igotzearekin. Behar dugu egun dauden prezioak jaitsi daitezen. Eta horretarako beste neurri ausartago batzuk hartu behar dira. Eta lege honek ez du ematen aukerarik hori egiteko. Beraz, behar dugu eskuartzea handiago bat, ausartago bat, benetan arazoa konpontzeko bestela jendeari gezurra esango diogu. Egun dagoen arautegiarekin ezin
da konpondu etxe bizitzaren arazoa. Esan dezatela nahi dutena, hor oso positiboki prentsan eta agertzen diren horiek. Ez da egia, eta beste gauza bat ere samarra dago. Egun, adiez, Nafarroko parlamentuan dagoen indar parlamentarioaren arabera, ezinezkoa da ere bai, ze konkretuki PSOEk eta Geroa Baik ez dute defenditzen merkatuan esku hartzea. Eta hori jendeak jakin behar du. Horiek ez dute defenditzen. Beldurra diotelako edo interesak dituztelako, baina merkatuari ez diete aurre egin nahi. Merkatuari ez diote aurre egin nahi. Beraz, presionatu behar ditugu, beraien jarrera alda dezaten. Osea, orain proposatzen duten konponbidea da egoera okerrera ez joateko, baina orain daukagun arazoa ez da hobera joango. Hori da. Gehiago igotzen segituzkero, ja ez dago, ez dakit, jendea ja, badago jendea kalean bizitzen, ez dakit zenbat bukatuko genuken egoera horretan momentu batean, ez da? Orduan, hori ja, egoera jasanezina denez, asmatu dute lege hau, ez dago gaizki gehiago ez igotzeko neurriak hartzea. Gertatzen dena da, arazoak ez duela konpontzen. Ez da nahikoa. Ez da nahikoa, hori da. Eta, bueno, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan. Bueno, jendeari animatu. Hemen doainik ez dute inoiz inon ezer eman. Beraz, gauzak lortu egiten dira borrokatuz. Hori sindikalgintzan oso ongi dakigu. Soldata igotzea nahi dugunean, normalean, elkartu, asamblea egin, mobilizatu eta ekintza sindikala garatu egin behar izaten da. Bueno, kasu honetan berdin. Beraz, jendeari dei egin nahi diot hurbil dadin, etxe bizitzaren gaiarekin lana aparta dugu eta uste dugu bide honean gaudela, azteko eta behin, lehen antolatuta ez geundelako, eta orain antolatuta gaude, espazio berri bat sortu dugu sindikatuaren barruan borrokatzeko, espazio berri bat ere sortu dugu sindikatuaren barruan aholkularitza kolektiboa egiteko, eta hori oso berri ona eta historikoa da. Bueno, Jaime, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta problematika hain ondiki azaltzeagatik eta zer moduz baten den zuen sindikatuko eremu berri hau. Esker mila zuei. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro eguzkitsua izango da nagusi. Zerua tarteka hodeitsu ikusiarren erdiko mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin. Goizean, hegoaldeko zenbait tokietan lainoguneak eta behe-hodeiak agertuko dira. Hego-haizea atzo baino arroago ibiliko da. Temperatura maksimoak antzekoak edo pixka bat altuagoak izango dira. Ostiralean gauean eguraldi aldaketa egongo da. Goizean eta arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira nagusi eta ateri eutsiko dio. Ilunabarretik aurrera hodei trinkoagoak agertuko dira eta euritara joko du. Hegoaldeko haizea arro ibiliko da, gauean mendebaldera aldatuz joango da. Frontea iristean temperatura jeisten hasiko da eta eguneko minimoak azken orduetan neurtuko dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Iker Mariezkurrenarekin gaude, Berriozarko alkatea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Gipuzkoako eteorbidea amabilizatzeko proiektu bat gauzatu behar duzu eta horretarako parte hartze prozesu bat ireki duzu, ezta? Bai, Berriozarren badugu aspaldidanik etorbide bat herria erdibitzen duena eta aspaldidanik badagoela intentzioa bertan zerbait atseginagoa egiteko eta horretarako
erabaki da obra bat egitea, baina ez guk nahi dugun obra baizik eta herritarrek beraiek aukeratzen duten obra, ez? Eta hien ekarpenak aintzat hartuko dituen obra bat. Eta ze garrantzi dauka Gipuzkoako etorbideak Berriozarko testuinguru historiko eta sozialean? Garrantzia handia dauka, ze, betidanik, esan bezala, nazional bat, errepide nazional bat izan da, hor Iruzun aldera zijoan edo doan errepide nazionala, eta geroago, gure herria erdibitu duen errepide handi bat izan da, etorbide handi bat. Baditugu herrian errebindikazio asko eta horietako bat Gipuzkoako etorbide hau aldatzea, amabilizatzea, moldatzea izan da, eta izan ere urte askotan zehar istripu asko egon dira, hildakoak egon dira, baita mobilizazio sozial potenteak egon dira honen inguruan, eta zorionez, puntu honetara itxi gara, puntu oso honean gaude hori egiten hasteko, eta gure ideia da ahalik eta lasterren hau egiten hastea. Eta zeintzuk dira markatu dituzuen helburuak? Lehenik eta behin aipatu behar da ez dela prozesua ez dagoela itxia, oso prozesu irekia dela, eta luzea izango dela, ez? Ez dela epe motzeko zerbait izango, baizik eta epe ertaineko zerbait. Eta lehenik eta behin, gure gutxi gora bera, Berriozarren inguruko ideia isladatu genuen, eta ideien txapelketa bat edo lehiaketa bat proposatu genuen. Bertan, guk etorbide horren etorkizunari inguruan genituen ideiak isladatu genituen, eta horrekin batera pertsonak edo arkitektura taldeak aurkeztu ziren haien ideiekin, eta gero tribunal bateko partaide batzuek erabaki genuen zein izan zen, bai gauza objektiboekin eta baita subjektiboekin batera, zein izan zen ideia lehiaketa horren irabazlea. Kasu honetan, Septiembre arkitektura izan zen, katalanak, eta esan bezala ez da proiektu itxi bat, hau ideia lehiaketa bat zen, eta ideia batek irabazi du, baina orain prozesu guztia falta da, ez? Orain ideia hori oinarritzat hartuta egin behar dena da hurrengo egunetan edo hilabete hauetan prozesu parte hartzaile honetan honi indarra eman eta herritarren ahotsa nonbait ezarri, ez? Eta hori ari gara egiten, egun hauetan bilera asko egin dira, hemendik ateratzen naizen ere beste bilera batera noa, eta azkenean bilatzen dena da adin guztietako eta profil guztietako pertsonek parte hartu ahal izatea da. Orain arte oso ongi doa gauza eta ideia asko ari dira ateratzen, kezka asko, ze azkenean esan bezala Berriozar erdibitzen duen zerbait da, eta azkenean 300 metroko, 300 metroko errepide batetaz hitz egiten ari gara, ez? Orain 180 kotxentzako bideatuta dagoena eta 120 pertsonentzako, eta pixkat hori aldatu egin nahi dugula eta 120 hori autoentzako izatea eta beste guztia sozializatzeko eta txirrindurentzako, jolasteko. Eta zergatik aukeratu zenuten Septiembre arkitekturaren proiektua eta ez beste batzuk? Bazien asko, ez? Eta, bazien ideia pila bat, beste batzuk bakoitza bazituen bere alde honak eta bere alde txarrak, ez? Baina, konpletoena edo, badago sartzea kontzeptu guztietan, baina orokorrean beteena iruditu zitzaiguna hau izan zen, bai zeukan oinarriaren aldetik, bai autoek izango zuten protagonismo txikiaren aldetik, bai pertsonek izango zuten protagonismo handiaren aldetik, hau aukeratu genuen, oso ongi detailatuta zegoen ze landare mota egongo ziren, nola joango zen ura, gauza guztiak kontuan hartu zituzten, eta egia esan oso oinarri batentzako oso ideia proposa iruditu zitzaigun, eta esan bezala, orain oinarri hori hartuta, badago aukera moldatzeko, ez? Gero, badakigu hau moldatzen dugunean, edo obra hau egiten dugunean,
herriko trafiko guztia aldatu beharko dela, hortan ere paraleloki ari gara lanean, egin beharko da estudio bat, aber nola ze kalte izango dituen, ze kalte ondori izango dituen, arteria honen moldaketak. Eta hor, ez da bakarrik prozesu parte hartzaile hau, baizik eta Berriozarri orokorrean kalte egingo dion, edo Berriozar orokorrean afektatuko dion zerbait izango da, eta ilusioz ari gara, baina kontu handiarekin ere bai, ez? Azkenean oso gauza garrantzitsu bat eta ari gara. Eta prozesu luzea izango da, ez? Bai, esan bezala, orain prozesu parte hartzailean gaude, gero Coin Qualitas enpresak edo fundazioak laguntzen du, gidatzen du prozesu hori, eta egingo duena da ekarpen guztiak bateratu, konparatu eta guri informe bat eman, eta gero Septiembre Arkitekturarekin hitz egingo ditugu zenolako aldaketak egin daitezkeen proiektu, ideia horretan, ez? Hurbileko helburua izango da, uda baino lehen, Septiembre Arkitekturak izatea aurre proiektu antzeko bat. Horrek ahalbidetiko diguna finantziazioa bilatzeko, azken finean ari gara hitz egiten, ia osotara proiektuarekin, obrekin, ia 2,5 milioi obra batera goazela. Orduan, ez da gauza makala, guk gure eguneroko aurrekontuarekin ezin diogu horri aurre egin, oraingoz behintzat, eta beraz, honekin batera finantziazioa ere bilatuko dugu. Esan bezala, aurre proiektu horrek ahalbidetuko digu subentzioak eskatzea, baina era berean egin beharko duguna da proiektu hori lizitatu, eta urte bukaeran espero dugu gure proiektua erredaktatua eta osatua egotea. Horrek esan nahi du, handik aurrera, behin proiektua eskuan izan da, lortu beharko du genuena izango da finantziazioa. Horretarako modu asko daude, bide asko daude, baina kontziente gara ere diru asko dela, eta horregatik proiektu honen ezaugarrietako bat da faseka ere egin daitekeela. Orduan, baliteke obra guztia batera ez egitea eta faseka egitea, eta horrek ere ahalbidetuko du gutxinaka finantziazioa hori ahalbidetzea. Gero ere, aholkularitza prozesu bat izango duzu, ezta? Eta zertan datza hau? Bai, aholkularitza honek egingo duena Coin Qualitas da, eta prozesu parte hartzaile honen parte izango da, izaten ari da. Beraiek egin dute gutxi gora bera prozesu honen mapa, beraiek egingo dituzte ekarpen guztiak batu, eta gero gurekin elkartuko dira, eta arkitektuekin elkartuko dira, pixkat ekarpen horien bidegarritasuna ikusteko. Ordua, haien papera oso garrantzitsua izaten ari da, bai publizitatea ematearen aldetik, bai bilera hauek dinamizatzearen aldetik, eta guretzako oso garrantzitsua den papera jorratzen dute. Egia da, guk egin genuena da aurrekontu ezberdinak eskatu, metodologia ezberdinak eskatu, eta hauek izan dira, ez? Coin Qualitas izan da gehien konbentzitu digun fundazioa, erabatera esateko, eta gainera Berriozarkoak izan da, errealitatea ezagutzen dute, eta gu askoz poziago gaude horrekin. Eta tokiko kolektiboek ze paper daukate honetan? Esan bezala, orain prozesu parte hartzaile horretan, denek herritar guztiek daukate ahotsa altxatzeko eskubide hori, eta pasan egunean egon zen kolektibo batzuekin bilera hori, batzuk adibidez erraldoie bazituzten haien kezkak, gero garaje pribatua dituzten pertsone bazituzten bereak, eta bakoitzak bere kezkak isladatuko ditu, bere soluzioak posibleak ere isladatuko ditu, eta horrekin batera lortuko duguna da proiektu osatuago bat, guztiak aintzat hartzen diren proiektu bat, eta azken finean Berriozarrentzako hain garrantzitsua izango den obra batean ezinbestekotzat hartzen dugu herritarron parte hartze hori. Guztion ideiak bilduko dituzue, eta uste duzu denak konten eta pozik aterako zaretela? Ez da konten edo pozik, bakoitzak ikusi behar du ere bai bere aportazioak egiteko eskubidea eta aukera daukala.
horrek ez du esan nahi aportazio guztiak aintzat hartuko direla eta egingo direla, ez? Gero bideragarritasun hori eman behar delako. Oso garrantzitsua dira kolektiboa, baina adibidez oso garrantzitsua izan zen, atzo goizean eman zen bilera, Berriozarko zerbitzu anitzetako langileekin eta Berriozarko langile askorekin, ez? Haiek ere egunerokotasunean kamioiak erabiltzen dituzte, zuhaitzak landatu behar dituzte, zaindu, eta azkenean haien iritzia bai zuhaitz mota aukeratzeko orduan, bai errepidearen zabalera esateako orduan. Gauza horiek agian hasiera batean aintzat hartu ez zirenak oso garrantzitsuak izango dira prozesu parte hartzailean hartzea, eta horregatik bakoitzaren aportazioa ikusiko da eta gero guztiak orokorrean hartuta herriarentzat hobekia direnak sartuko dira bai. Eta zergatik egin duzu apostu oinezko eremu bat ezartzeko? Bueno, ni txikian naizenetik beti ikusi dugu Gipuzkoako etorbidea herriak banatzen duen zerbait bezala. Eta goratzen naiz oso txikia ginenean, adibidez, ni Berriozarko alde batean bizi nintzen, beste aldera pasatzeko beti arazoak, trafiko asko, istripu asko, semaforo pila bat, pixkat arriskutsua, izan da Berriozarrentzako. Eta egoera horri buelta eman nahi diogu eta elkartzeko leku bat bihurtu nahi dugu. Esan dizudan bezala, orain 80% autoentzako dago bideratuta eta 20% gutxi gora bera pertsonentzako. Eta hala ere, pertsonentzako bideratuta dagoen hori ez dago oso ongi antolatuta, ez? Zuk ezin duzu 300 metro horietan ezin duzu espaloi berdinetik, ezin dituzu 300 metro horiek espaloi berdinetik egin. Eta gainera ere, gurpildu daukietzako, sigetentzako, ez da oso irisgarria, ez? Eta beraz, horri buelta eman eta kontzeptu oso aldatu nahi dugu, espaloi horiek asko zabaldu nahi dugu, bulebarre baten antzeko egin nahi dugu, ingurumenarekin erreparatuz, uda beroei itzala emango dien zuhaitzak landatuz, sozializatzeko eremuak sortuz, eta pixkat kontzeptu hori aldatu eta banatzeko izan den eremu hori elkartzeko toki bat izatea eta pasatzeko toki bat, adibidez ez da ikusten bankurik adibidez, ez da oso irisgarria adineko pertsonentzako eta horri buelta eman nahi diogu. Eta gero tokiko merkataritzan eragina izango duela uste duzu? Nik uste izan duela dagoeneko oso komertzio gutxi daude justo eremu horretan, esan dizudengatik. Ostalaritzari dagokionez uste dut bakarra dagoela edo bi gehienez, eta ez da oso irisgarria, ez da parkatzeko oso egokia, ez da oso leku polita zure negozio berria sortzeko. Baina orain honekin ikusiko da pertsona askoz gehiago ibiliko direla, egunero pasako direla, nik uste negozio berriak irekitzea ahalbidetuko duela eta ez negozio berria bakarrik. Nik uste herriak ere irabaziko duela gune bat orain oinezkoentzako existitzen ez dela. Eta gero, behin bukatuta, pentsatu duzu zertara bideratuko duzuen zati hori kultura, kulturako zerbait egiteko, jolas parke bat jartzeko? Hemen ideia pila badago, badaude bizikletak aparkatzeko tokiak isladatuta, badira parke txiki batzuk isladatuta. Hau gure burua, hau oinarritzat hartuta, Berriozar pixkat aldatzea dela gutxinaka, ez? Ari gara hitz egiten oso epe luzera, baina egiten baditugu olako bulebar handiak, gero adibidez baditugu hor ondoan plaza batzuk, Doneste plaza esaterako zaharkituta daudenak eta gutxinaka Berriozar berri honetan integratu nahiko ditugunak eta guztientzako irisgarriagoak izango direnak, ez? Badaugu Berriozarren adineko pertsona kopuru oso handi bat, baina adineko pertsona kopuru handi hori oso aktiboa da, ez? Eta ikusten da, eguneko zentroan, bai jubilotekan, egunero parte hartze dute, ekintza guztietan parte hartze dute, eta oso aktibo daudenez, horientzako ere
erraztasunak sortu behar dira, eta bueno, ez du izango, bide honek ez du izango bakarrik kulturarentzako edo kirolarentzako espazio bakarra, baizik eta bueno, topatzeko leku bat bezala ikusi nahi dugu, eta ez bakarrik kotxearekin ikusten duzun zerbait, eta ematen du Irutzunetik zatozenean eskuinera badela herri bat eta ezkerrera beste herri bat dela, eta hori ekidin nahi dugu, trafikoa gutxitu nahiko genuke, bakarrik alde nenean trafiko interno hori mantendu, baina kanpotik datozena Berriozarren sartzea kaltetu nahi dugu, ez? Azkenean gero eta auto gehiago egon, orduan eta arriskua handiago daude, eta hori da ez duguna nahi. Eta berdeguneak ezarriko dituzue bertan? Bai, proiektuko argazkietan edo proiektuetan ikusten den bezala, zuhaitz asko daude proiektatuta, tamaina askotako zuhaitzak, bai errepide ondoan izango dira zuhaitz altuak, gero pisuetara hurbiltzen direnean pixkat bajoagoak izango dira, eta baita sastraka, loreak, badira hor proiektzio pila bat, esan bezala atzo zerbitzuen hitzetako eta lorezaintzako gure langileek aportazio pila bat egin zituzten, bai zuhaitz motaen arabera, fruituko zuhaitzak edo ez, erortzen diren hostoak edo ez, eta horren inguruan debate handia sortu zen, debate oso polita eta oso aberasgarria, eta bai, gure intentzioa da, goitik ikusten den argazkian, orain zementua eta asfaltoa den guzti hori, pixkat berdeago ikustea, itzal gehiagorekin, eta aldaketa klimatikoa geroz eta okerragoa denez, eta geroz eta bero handiago egingo duenez, horri ere beste buelta bat eman beharko diogu, eta ez bakarrik itzalak sortu, baizik eta jolas ezberdinak sortu, eta leku amableago batzuk bezala sortu hor. Eta etorbidea behin egina dagoela, gero jarraipena egiteko edo ebaluazioa egiteko modua egongo da? Bueno, orain Septiembre Arkitekturarekin ideia lehiaketa horretan gaude, behin aurre proiektu hori ematen digutenean, ideia guztia kontuan hartuta, haiekin daukagun vinkulazio hori bukatuko zen, segurazki holako ezaugarritako proiektu bati beraiek ere publizitate emango diote eta jarraipen bat emango diote, baina haientzako, eta gero beste prozesu bat sortuko da, ez? Hasiko da, finantziazio prozesua eta obra prozesu hori. Behin guzti hori bukatuta, kontuan hartu behar da ere bai, etorbide honek igual langile gehiagoren beharra izango duela, edo azkenean guk mantenduko dugu bide hori, lorezain gehiago igual beharko ditugu, obretako pertsona gehiago, hori ikusiko da beharren arabera, baina bai guk egingo dugula mantenimendua, eta jarraipen hori herritarrek beraiek esango digute, ez? Azkenean beraiek hartzeko, prozesu parte hartzaile honetan hartzeko aukera izango dute, ez bakarrik bileetan, baizik eta inkesta bat bidaltzen ari dira koineko aritasekoek, euskaraz, erderaz, aportazioak emateko, iritziak emateko, eta prozesua bukatzen denean, suposatzen da, nahi izan duen pertsona guztiek parte hartu dutela, eta beraz, jarraipen hori jendearen egunerokotasunaren erabileran ikusiko da. Iker, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun? Ez, batez ere animatzea pertsona guztioi, erabiltzaile guztioi animatzeko prozesu parte hartzaileetan parte hartzera, ez izateko lotxatiak, eta pertsona lotxatiak baldin badaude, badira aukerak, bai inkesta udaletxean eskatzeko, edo baita online egiteko ere bai, eta guretzako hain garrantzitsua den zerbait, mimoz eta kontu handiz ari garela eraikitzen, eta guztiak direla parte, eta ez bakarrik hor udalean daudenak, beraz, animatzen ditut pertsona guztiak etortzera. Iker, mila esker beti bezala gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta proiektua hain ondo azaltzeagatik. Mila esker zuei. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur!
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.